Goranek esan digu, etxeko lan asko gehiegi jarri diziotela, baina ez dakigu esageratzen ari ote den. Honena izango da, irakasle bati galdetzea. Irati Irizar, ongi etorri? Kaixo, ondo eta zuek. Ongi etorri, oso ondo. Zu Donostiako Santo Tomas lizeoko irakaslea zara. Ez dakit bertan ze sistema erabiltzen ari zareten, nola egokitu zareten egoera berri hontara Irati? Egoera berri hontan azkenean, adinean arabera, behaien autonomian arabera modu ezberdinetan moldatu gea. Eta ni, segarre mailako tutorena izenez, Meet bitartez, Driven bitartez, eta Blink, eta hor gabiltza, moldatzen. Aplikazio berri guztia hauekin, ez da? Nolabait gure bizitzetan ja sartu direnak. Nola da zure lanegun bat orain Irati, konfinamentu garai honetan? Goizian jaiki, gozaldu eta ordenagailoa piztu, gure irakasle lanak iteko eta hola, eta gero behatzeterretan elkartzen gehala ikasliekin, tutore bakoitza bere gelarekin, txalaparta edo saiotxo bat egiten dugu, dala eguneko programa edo irakurtzen dugu zer dan, eta gero ikasleek okitza dituzte 3 saio, zuzenekoak normalean adinean arabera, baina 3 saio, eta ondoren berriz talde txikitan elkartzen geha, mikroak eta bideoak eta dana irekita, elkar ikusteko, jaketeko jazemuz gabiltzan, eta gero berriro irakasleen artean koordinatu, eta gauza zuzendu, bideoa prestatu, eta hola ebiltzera, beraz, luze, dana bezala. Denbora gintxago behar da dena den, ez dakit, zure ustez, eraginkorra da, sistema hau? Azkenian, egongo da nor aldun gutxina ingo duna ez, baina beste asko orokorrian, saiatzen dira, gogotxu da biltza, ikuste gaituztenean, beti ez, lehenengo aldia izan zanean, bideoilamada bitartez edo ikusa, Irati, eta pixkatola ez, orduan nik uste eta ideala, eta guke feedback hori emateko aukera dakagunez, aurrea egiten nahi dira, bai. Umeak ere ondo egokitu dira orduan, egoera berrira? Orokorrian, daneti dago, baina orokorrian egia esan gustora da biltza, behaiek elkarrik usteko gogua dakate, gu ikusteko ere momentuz behintza guria pixka txikia dianez, baina, eta moldatzen dira. Alduten enean eta malgutasun guztiakin da, baina moldatzen dira. Esan dugu, Gorane keixatu dela, ez dakit, etxeko lan gehiagi bidaltzen ari zarete, hori egia da? Ez dakit, nik suposatzen ikastetxe bakoitzan arabera ezberdina izango dela, baina orokorrian etxeko lan gehiegi nik uste, behaiek egiteko moduko gauza dira, azkenean batzuk adinean gora dihoazen enean autonomoa dira geuzta gehiago, eta txikiagoa aldan enean gurasoen laguntzakin eta hola, baina moldatzeko moduan eta beti ere malgutasunez, behaien txeko egoera ulertuta eta gehiegi ez dituzte. Zoragarri, ja bukatze aldera ezakite telelana egiten ari zaren honetan, horrela, anekdota bitxirik ero baute daukazun Irati? Kurioso izan zen egun batin, talde txikian nola izketan eginela eta bat ikusten nuen burua beraka bideon da, baina zertan naizea eta ez hemen josten da, betu jostorratza aria eta punta eta baina zertan da, aizan, maskarila bat aizan iten beha, 11 urteko mutiko bat, maskarila iten, eta polita izan zen, Horrelako bizipenetarako ere bidea emango duelako egoera berri honek. Irati, eskerrik asko gurean izateagatik eta segi horrelaxe etxetik bada ere lanean fin, bale? Eskerrik asko zuei, mila esker animo da noi.